Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo ikusentzule eta ongi etorri bestaz besta programara. Gaur kontan uhartera hurbildu gara, izan ere larun bat goiz eguzkitsu hontan hasiko dira jaiak. Eta ilusioz eta gogoz etorri gara bertako jaiei hasiera ematera, eta uste dut herriko jendea ere hurbiltzen ari dela pixkanaka, eta segituan sortuko dela plazan izugarrizko giroa. Beraz zuek ere hemengo bestetaz gozatu nahi baduzue, zatozte gurekin. Irabazlea, uharteko festetako kartel irabazlea, Fermin Goñaiztun, mesedez hurbildu zaitez. Alaitasuna airea kartela egizun eta Sironeroko jasoak asko. Bere kartelaren izenburua Trazando decorado nuestras fiestas eta egilea hemen uhartearra Ana Espartero Gil. Berrineroko saioa zaituen. Eta orain hasiko gara eta bestetik herri honen alde egindako lan politikoagatik. Dagoeneko lau legegintzaldi bizkarrean daramazkizulako zure
zure idearioa defendatzen. Elkarrizketa eta akordioaren bidez, uharten ahalik eta hoberen bizitzeko herri bat izateko helburuarengatik. Goizetik gaueraino. Mila esker zuen lanagatik eta jartzen duzuen maitasunagatik. Eta batez ere, jai herrikoiak mantentzen laguntzeagatik. Ikusten. Baina zapia jarri eta ipatzean urteak daramazkizuela uharteko gaztetxoen xakea erakusten, zuen lana eskertu eta ezagutzera ematen dugu. Jose Luis, Joseba eta Patxi eskerrik asko. Gaitariak ere omenduak izan dira gaurko hontan eta hemen dugu haietako bat, zure izena? Patxi. Bueno, Patxi, konta iguzu duela zenbat urte hasi zinen zu gaita jotzen? Hasi ginen horien dela 30 urte. Bai. 40 urte egin ditu taldeak, imaginatzen dut aldaketa asko egon direla 30. Hor duzu hasieratik zaude? Bai. Eta nolako esperientzia izan da 30 urte hauetan kalerik kale ibiltzea? Bueno, ole. Bizi asko, lagun asko ere, kriston esperientzia. Ofizio ederra dela ikusten da zuretako, eta herri ezberdinetan zehar ibili zarete edo batez ere uharten? Uharten, Iruñan, Nafarroa osoan, Gipuzkoan, Bizkaian ere, Lapurdin. Eta ikusten duzu oraindik ere gaitak baduela halako xarma bat, aurrak eta gurasoak erakartzen dituena, gero eta gehiago, gero eta gutxiago nola ikusten duzu? Gero baino gehiago, bai, orain bai. Orduan orain gorakadan gaudela esango zenuke? Bai, ni uste dut, ez bai. Eta gorakada hortan jotzea askoz ere ederrago izango da, ezta? Bai. Oso, materiala asko betzen du eta hori errezago jotzeko. Orduan materiala ere hobetu da eta gaurko hontan herri osotik barrena ibiliko zarete? Bai. Dianak eta giganteak eta bai. Eta egun guztietan aterako zarete festetan zehar edo gaur bakarrik? Festetan bai, egun osoan, Diana, giganteak, gero dantzaldiak eta hori. Egun osoa jotzen bai. Ederki, disfrutatu gaurko egunaz, mila esker eta jarraitu zuen gaitarekin Patxi gero arte. Eskerrik asko, agur. Bueno, Samu, 15 urte daramazkizu uharteko erraldoi eta burua. Uhartean bat, Igor Idareta. Ikoitza jartzeak egindako odol emate baino gehiagorengatik bizitza salbatzeko ahaleginetan dabilen pertsonak laguntzearren, aparteko pertsona handian bihurtzen zaitu. Ezinbestekoa, mila esker. Arku tiro ondatzailea izan dena. Ahaztu gabe ere, kirolari bezala duen palmaresa. Persona hori gainera, herri hontako semea izateaz bai, etxe hontako langilea da. Zorionak txelari. Mesedez, aipatuak izan zareten guztiak, todos los que habéis sido mencionados atrás,
Euskaraldiko kartelak segurazki Euskal Herriko hainbat txokotan topatuko zenituen, eta hemen ere martxan jarriko da proiektu eder hau. Eta hemen txetuko Euskara teknikaria, bera pixkat izan da motorra eta herriarekin batera Euskara zabaltzen jarraitzen du. Zure izena? Ana Mindegia. Bueno, konta iguzu, Ana, nola doa proiektu orain arte, zelan eta ze progresu egin dituzu uharten? Pues egia esan, hasiera nahiko motxela izan zen, baina azkenean talde motor polita sortu da, uda honetan ikaragarrizko lana egin dute, jarri dugu kriston pankarta hor balkoian, badago beste bat txosnetan jartzeko, eta bueno, aprobetxatuz irailaren 20an hasten dela izen ematea Obizita Belarri presterako, pegatina batzuk atera ditugu, eta bueno, hasiko gara gauzak girotzen, aber zenbat uhartear edo animatzen diren eta sartzen diren ekimen politonetan. Proiektu hau ezagutzen ez zutenendako apuntatzeko beharra duzue, pixka jarraipena egiteko, ze helburu daukazue proiektu honen bitartez? Bueno, proiektu honek topaguneak atera du aurrera, Euskal Herri mailan egiten da, eta helburua du hizkuntzoiturak aldatzea. Osea, euskaldunak asko gara, baina batzutan ez dakigu parekoa euskalduna dela, eta orduan ekimena da ahobizi izatea, hau da, toki guztietan lehenengo hitza euskaraz eta ahalik eta gehiena jarraitzea euskaraz egiten, eta animatzea euskara ulertu, baina igual gai ez direnak elkarrizketa bat egiteko do belarri prest izatera, ez? Orduan, orain festetan pegatina jarriko ditugu, baina gero izena ematen duten jendea txapa batera emanen du, eta bueno, ahobiziak saiatuko gara toki guztietan ahalik eta euskara gehien egiten, eta belarri prest bat ikusten dugunean noski egingo diogu euskeraz, eta bera saiatuko da euskeraz edo gaztelenez erantzungo digu. Hola, motx-motxean esateko zen izan ez zen gaur egun momentu hauetan uharteko analisia gutxi gora bera euskaldunen aldetik? Pues Uharte egia esan nahiko privilegiatu da Iruin herri mailan. Egin genuen berriki euskaldunen zenso bat, eta 16 urtetik gorako 24 da euskalduna. Eta ikasleetara jaisten bagara, DBH bitartean 50%. Orduan datuak oso onak dira. Historia da ez dugula elkar ezagutzen, eta orduan igual ari gara erderaz, eta euskalduna da parean duguna. Orduan kontzientziazioa izan ez den urrengo pausoa, eta poliki-poliki lortuko dugu horrela Uharte erabateko euskaldun bihurtzea, ez da? Pues hori da pixka bat poliki-poliki ez, pixka bat urrats hori ematea dena, bihotzetik ahora pasatzea euskara eta ahalik eta gehien erabiltzea. Ea ala den eta mila esker, jarraitu lanean. Izuei mila esker, aiobak. Oiane Uribe Etxeberria Garmendiarekin gaude, bera izan da gaurkoan hitza hartu duena eta omenduei zapia eman diena, eta hementxe daukagu, zer moduz Oiane? Gaixo, oso ondo, ja dena martxan dakagu, osake ondo. Bueno, konta iguzu pixkat, nola izan dira festen aurreko prestakuntza hauek, nola moldatu zarete? Bueno, festa aurreko antolaketa eta egunak izaten dira ikaragarriak, tensio askokoak, gauza asko itxi beharrak, eta nik esango nuke festetako lana handiena aurrekoa dela. Zuen kasuan, Uharten udalak eramaten du prestakuntza guzti hau edo herriaren kolaborazioa ere izaten duzue? Bai, herriaren kolaborazioa ere badago kultura koordinakunde bat, apiriletikan lantzen ari gara egitaraua, eta gero kolektibo pila batek parte hartzen dute. Uharte oso errebizia da, kolektibo asko daude eta festetan ere ikusten dira. Bueno, aurtengoan talde berezi batek bertakoak bota du txupinazoa, kontatuko dieguzu pixka bat zein den eta zer helbururekin sortzen den edo zertan aritzen den lanean? Bai, bueno, munduko argia badalkarte bat aurten 50 urte betetzen dituena, pentsa urte asko dira. Eta, bueno, jaio zen pixka bat gaztei eta aurrei pixka bat baloreetan edo zitzeko eta isialdian jarduerak egiteko. Hori da pixka bat. Orduan, 50 urte egin ditu eta imaginatzen dudan bezala uhartear asko pasazarete edo pasadira bertatik, ez da? Bai, bueno, ni uhartearra ez naiz, baina uarte asko pasatu dira, bai, munduko argiatik. Batez ere udaran egiten dituzte kanpaldiak, naturan eta konbibentziak eta horrelakoak, eta bai, jende asko parte hartu izan du. Bueno, omenduak alare pilaka izan dira gaurko hontan ere bai, eta kartelaren irabazleare ikusi dugu kartel berezia aurtengoa, ez da? Oso berezia. Ikusi genuenean, ni benetan ez nuen pentsa, ze bozkaketa herrikoiaren bitartez hautatua izan da, eta berezia zenez, sorpresa sartu dugu kartel hori irabazlea izana. Baina oso berezia eta polita geritu da, bai.
azkenean jendeak ere zeu zer berria nahiko zuen, edo hala erakutsi dute bederen herri bozketak. Eta noiz arte izango dira jaiak aurtengo honetan? Bueno, aurtengo jaiak luzatuko dira 9 egunez, irailaren 23arekin bukatuko dira, 23a da uste dut, ja zenbaki dantza ikaragarria dakat, baina 23a bukatuko dira 9 egunez, gaur hasita. Bueno, San Fermina baino luzeago izanen dira iaia, nola ulertu daiteke hainbeste egunekoa? Lehenengo urtea da hainbeste egun irauten dutela uharteko jaiek edo urte luzez daramazioe dinamika horretan? Urte luzez daramagu dinamika horretan. Gainera urten gehitu behar diagu eta aipatu nahi dudan kontu bat ja, guretzat jaiak ja atzo hasi zirela, beraz gaurten 10, ikusi prestatu izan dugulako ikuskizun bat, Uharte Zine izenekoa, oso arrakastatsua, 610 ikusle izan genituen, eta ikuskizun horrekin niretzat jaiei hasiera eman genien. Parte hartu dute Andre Mari Zuri abesbatza, hemengo abesbatzak, hemengo antzerki tailerrak eta hegalaria dantzari talde batek baita ere bertakoak. Eta izugarria esatzen atxikoa. Goizeko ordu bat erditan iritsi naiz etxera, gaur berriro jaien hasiera emateko. Ikusten denez herria elkarturi dago eta herri izaera hori Uharten nabari da, ez da? Azkenean badaude hainbat ekintza. Bueno, eta 9 egun hauetan horretaz aparte dago zeo zer berezitasunik aurtengoan ez dena lehenagotik egon? Bueno, a ber, berezitasunik, bueno, azkenean urtero jarduerak nahiko antzekoak izaten dira, baina dena dia bereziak eta nik aipatu nahiko nuke, pues, herrikoiak diren ekimenak beti ez ditugulako gehiegi ere aipatzen, ez? Uharten ohitura ikaragarria dago ferial plazan bazkari herrikoiak antolatzeko eta horiek nire ustez izaten dira izarrak, jendeak antolatutakoak eta jendearentzat. Bestela baditugu ikuskizunak, musika, kirol ikuskizunak, bai. Eta ekintza bereziren batero dago Uharteko jaietan beste urtetan egon ez dena? Bai, begira, aurtengoan ekimen omenaldi berezi bat izango dugu. Hemen Uharte Herria badauka harreman estua Fundación Remonterekin, Euskal Jai Berri pilotalekuan remonteari dedikatutako pilotalekua da. Eta urtero antolatzen ditugu remonte partiduak festetan, Uharten. Aurten merezi izango da, zeren eta omenalditxo bat egingo zaio Koteto Ezkurrari, remontista profesionala izan dena eta erretiratu dena, eta harreman estua izan duena Euskal Jai Berrirekin eta Uharterekin ere. Ederki, bueno, espero dezagun guztia ongi joatea, omenaldira jende asko hurbiltzea eta baita festetara ere, mila esker. Mila esker zuei etortzeagatik. Gero arte, agur. Fermin Goñi izan da aurtengo kartel lehiaketako irabazlea eta hementxe daukagu, kaixo egunon Fermin zer? Egunon, oso ongi, oso pozik. Bueno, konta iguzu, zu Uhartekoa zara edo inguruko herriren batekoa? Ni Uñakoa naiz, baina hemen Uharten 13 urte... Dalamazkizu? Bai. Eta konta iguzu, nondik atera zitzaizun kartel berezi eta singular hori egiteko ideia? Bueno, Uharteko lagun batek esan zidan foto oso polita zeukala bere semearena Uharteko festan. Eta oso foto hona zela kartel bat egiteko. Eta esan zidan nik egin nahi dudan eta nik baetzen esan nion eta hori atera zen. Bere hasi ziren orduan lantzen ez da? Hemengo, bueno, ez dakit non dagoen lagun bat hemen zegoen, baina joan da orain. Bueno, orduan lana erdibana egin duzu esan daiteke. Ideia bera izan zeukan eta nik kartela egin nuen, ordenadorarekin. Orduan, zu kartelak egitera dedikatzen zara hori da zure ofizio edo pixka ibiltzen zara isialdi horretan? Hobi bat da. San Fermineko kartelak egiten dut, normalean, urtero, baina Uharten ez bakarrik 2 edo 3 aldiz egin ditut, eta, bueno, aurten irabazi dut eta suposatzen dut azkeneko aldiz izango zela. Bueno, pozik egonen zala ala ere lortutako emaitzarekin ez da? Bai, oso pozik, bai. Bueno, aurtengo hontan zure kartela izango da festen arduradun, festen programari hasiera ematen diona, beraz, zorionak gure partetik eta mila esker. Eskerrik asko. Anabel Landa Berangoko alkatea dugu, pixkatu urrutikoa errango genuke, baina hala ere harreman estua dauka Uharteko herriarekin eta horregatik gaur kontan txupinazo egun eder honetan, honata etorri da, zer moduz Anabel? Edertu eta oso pozik, eskerrik asko. Bueno, konta iguzu pixka bat, lehen aipamenen bat egin dute, baina zein da zuk Uharterekin edo zure udalerriak Uharterekin daukan harremana?
aurten gure dantza taldeak, Otxandategi dantza taldeak, ospatu deu bere 75. urteurrena. Eta hori dela eta egin diren ospakizunen artean, Uharteko Jota taldea etorri izan Berangora, udalaren ordezkari bategaz. Eta benetan gu oso pozik geratu ginen, eta antza eurek ere bai, eta gonbidatu gaitu, gaur Uharteko jaiak hasten direla eta gonbidatu gaituzte, eta hemen etorri gara bai nine udala eta herriaren izenean, eta Iñaki González eta Itxaso Lemoniz Otxandategi dantza taldearen ordezkarilez. Beraz, Bizkaia eta Nafarroaren arteko azkenean zubilanak, kulturak egin ditu eta batak besteari lagunduz eta elkarrelikatuz egin duzue gaur kontan ere topaketa, ez da? Hori da, eta benetan pozik nago, oso pozik eta ez dakit nolabait sorprendituta edo hemen ikusi dodan, udalean ikusi dodan giroagaitik, talde politikoen artean dagoen harremanagaitik eta elkarkidetasun horregaitik. Benetan oso pozik eta oso gustora. Lehenagotik Iruña inguruan ibilia zinen, hemengo herrietan ikusia zenuen pixka dinamika zein zen? Ez, egi esan ez jate tokatu eta ez dote dinamika hori ikusteko aukerarik izan. Gaur da nire, ez dakit, holan hurbiletik nire lehen kontaktua eta oso pozik noa. Itxaropenarekin. Zuek ere zuen herrian halako zerbait aurrera ateratzeko itxaropenean agian? Bueno, itxaropena beti dago hor, nik nire herrian ikusten dutena talde politikoen arteko harremana guztizbe hotzago eta gogorragoa dala, hemen ikusi dodana baino. Herri bat eraikitzeko bidean askotan ez da erresa izaten ez, pieza guztiak elkartu eta elkarren artean ongi eramatea. Oso zaila izaten da, egi esan oso zaila. Gure kasuan, 6 talde politiko gagoz udaletzean, Berango Uharte antzeko herri bat da, 7.000 biztanleekin, eta gure arteko harremanak eta harremanak eta gauzak elkarrekin ekintzak eta ospakizunak egiteko zailtasun handiagoak ikusten dodaz, hemen ikusi dodazanak baino. Jarraitu lanean eta ea poliki-poliki gauzeiek ere aldatzen joaten diren eta Nafarroarekin harremanetan jarraitzen duzuen. Mila esker. Mila esker zeuei, bihotzez, bai, agur. Eta hemen ditugu beste laun eskatxa gazte, zuen izenak? Irantzu. Laia, Aizea, Nora. Konta iguzue, zer moduz hasi dituzue zuen herriko jaiak? Ongi. Gustora egon zarete? Bai. Eta txupinazo norek bota du? Ez daki. Ez dakizu eta orain zerekin bar duzue? Abesten ibili behar zarete herritik barrena? Bai. Eta zer gustatzen zaizue zuei abestea? Jotak. Jotak badakizkizue ongi? Bai. Eta baten bat orain guri kantatzera ausartuko altzarete? Denak elkarrekin? Bai? Bai. Zein da zuen jotari gustokoena? Baten bat gustatzen zaizue bereziki? Ez. Belarriek jarriko ditugu adi-adi eta ea zer abesten duzuen, bai? Pentsatu nahi duzu zer abestu? Eta hemen dugu bertzen eskatxa bat, zure izena? Aizea. Aizea, konta iguzu, zuk zer moduz hasi dituzu zure herriko jaiak? Ongi. Eta zer da egin duzuna goizean goizetik? Txupinazoa ikustera etorri zara? Bai. Eta giro polita altzegoen txupinazoan? Bai. Eta orain zu ere jotak kantatzen ibiliko altzara? Bai. Badago baten bat bereziki gustatzen zaizuna? Edo ez? Dena gustatzen zaizkizu? Bai. Ederki, mila esker eta ea nola besten duzun, bale? Bale. Gero arte. Agur. Suenan los cohetes.
Mutiko kuadrilla ederra topatu dugu hemen, eta hemen ditugu horietako batzuk zuen izenak? Unai. Jon. Ibai. Asier. Jon. Oian. Bueno, kontaiko zu, zer moduz hasi dituzu uharteko jaiak? Oso ongi. Eta giro polita aldago? Bai. Etorri zarete txupinazoa ikustera? Bai. Eta zer egin duzu txupinazo bitartean? Dantzar eta oiuka ibili zarete, lasai, urduri? Lasai. Lasai orduan? Bai. Bueno, esan digute, uharteko jaiak luzeak direla, egia alda hori? Bai. Baina eskola izaten alduzu eta artean? Bai. Asteazkenean. Bakarrik asteazkenean izanen duzu eskola? Asteazkenean, ostegunean eta ostiralean. Bueno, orduan, 2 egun libre eta 3 egun eskola, zer moduz eramaten duzu hori? Ados zaudete edo nahiago duzu egun guztiak libre? Egun guztiak libre. Eta eskatu aldiozue irakaslei egun guztiak libre emateko? Bai, baina esaten digu ez. Ez dizuete kasurik egiten? Ez. Bueno, hala ere, libre duzuen egunetan zer egiteko intentzioa duzue? Festa pixkat egingo duzue? Bai. Gau pasa egin behar alduzue? Gau pasa. Eta norekin egin behar duzue gau pasa? Bakarrik. Eta zer egingo duzue gau pasa egin bitartean? Lo egin. Lo egingo duzue gau pasa egin bitartean? Bai. Ederki, dantzan ibiltzere gustatzen zaizue? Bai. Pixkatxo bat bai? Bai. Eta ze dantza gustatzen zaizkizu zuri? Hola, elkarri besarkatuta egiten direnak edo sueltuan egiten direnak? Sueltuan. Seguru? Bai. Bueno, eta azkeneko galdera bat egin behar dizuet, Asko ligatzen alda uharteko jaietan? Ez. Seguru edo... A ber, zuk bai? Bai, ni bai. Orduan, errez ligatzen da uharteko jaietan? Bai. Eta nola egiten duzu ligatzeko? Kaixo. Kaixo, agurtu, eta apurtxo bat dantzatu edo horrela? Ez. Dantzari gabe, eta zure kasuan? Ni ez, baina gehiena, pues, tontear idema. Ah, tonteatu egiten duzu orduan? Bai. Bueno, ederki. A ber, nola? Tontun egin. Ah, tontuarena egin eta horrela. Eta orduan horrela ligatzen duzu zuek hemen? Baina guk ez. Ah, zuek ez, helduagoek? Sobre todo bera. Orduan zu zara hemen gehien egiten duena? Bai. Bueno, mila esker eta disfrutatu jaiak, bai? Eskerrik asko. Gero arte! Txupinazaren ondotik trago batzuk gustora hartzen dira eta hemen gobineska hauek berdina egin dute, zuen izenak? Garbine. Eta Andrea. Bueno, konta iguzu, Garbine eta Andrea, bertakoak altzarete zuek? Bai, hemengoak, uhartearrak. Eta nola bizitzen dituzu uharteko jaiak, ilusioz, gogoekin? Ba, ilusio askorekin, osea... Ez? Gogo handiak genituen atzo gaude, geratzen dugu gure lagunekin, hitz egiteko, gauzak prestatzeko, eta gaur emozio asko. Orduan esan daiteke uda bukaera arte egoten zaretela itxoiten, baina itxoiten egoten zareten denbora horrek merezi duela, ez? Hombre, baina mereziago.
Pozik hartzen dituzu orduan jaiak, ez da? Bai, oso pozik. Bueno, eta 9 egun direla esan digute, nola daiteke iaia San Ferminak baino luzeagoak izatea Uharteko jaiak? Pues eske da San Fermina hobeto. Azkenean hemen ezagutzen gara guztiok eta festa da oso ona. Ez dago jente kanpotarra eta horrela eta azkenean... Ez, esaten dut, uhartegarrak ez direnak, etortzen dira, baina ez dira arazoa gerat, konfliktoak izaten orduan da oso ongi. Pixkat, inguruko herrietakoak eta hurbilduko dira batez ere, hori da. Eta herrikoiagoa izanen da giroa. Hori da. Hemen daukazu etxea eta joan zaitezke momentu oro. Azkenean, etxea hurbil edukitzean eta festa errexago eta goxoago egiten da, ez da? Hombre, noski baietz. Eta badago egunen bat bereziki gustatzen zaizuena? Mozorroen gaua eta kostilla da. Kostilla da top. Konta iguzu, zer da kostilla da delakori? Kuadrilla jartzen gara... Bakoitza bere maietan eta horrela kuadrilletan. Kostillak eta egun horretan dago bingoa, bai, jendea pixko bat pozik, musika, txaranga, eta jendea oso jator dago egun horretan. Eta pixkat esan daiteke orduan kuadrillen arteko bazkaria ere antzeko zeo zer izanen zela kostilla da? Hori da, bai, kuadrillen artean egiten dira eta bakoitzak erosten ditu bere kostillak eta horrela eta juntatzen gara kuadrillekin eta horrela. Hore, negozio ederra egiko duze bertako arategiei, ez da, edo nola? Noski baietz, nahi dugu portzentai bat, guretzat. Bueno, eta horretaz aparte mozorro gaua ere aipatu diazue, zer da mozorro gaua delakori? Baita kuadrilletan egiten da nola mozorratzeko elegir. Aukeraketa bat. Aukeratzen da nola tema bat eta kuadrillan artean egiten da mozorro konjunto. Ordan herri guztia berdin mozorratzen da kuadrilla guztiak edo kuadrillak gai baten daten ematen? Jartzen da gai bat, baina jendea ez du egiten kasurik. Eta urtengoa zein da adibidez? Ez da jartzen gaia. Ez dakigu. Ez da jartzen? Pues ez da jartzen. Bueno, ez da jartzen, kuadrilla bakoitzak bere jarriko du, ez da? Gure kuadrilla joan behar da... Kokoz, pelikula, baina gu ez dugu gustatzen gauzak prestatzea gu, egunean, ikusiko dugu zertaz jodengo garen. Bueno, ikusiko da momentuan, bitartean disfrutatu jaiak eta mila esker neska. Zuri, eskerrik asko, agur. Eta bestak, giro honetan, goxo topatu dugu hemengo gizon gazte hau zure izena? Bueno, gazte, nire izena Xabi Etxeberria. Bueno, konta iguzu, Xabi, bertako altzara Uhartekoa? Bai, betidanik, jaiotan, etxean jaiota. Orduan tipularra, betetan. Erabatekoa, ez da? Eunekoa, bai. Baina sekula Uhartetik kanpo bizia edo beti hemen bizitu zara? Ez, beti Uharten. Uharten lan egiten, Uharten bizitzen, dena Uharten, bai. Bueno, eta konta iguzu, lan egiten eta bizitzeaz aparte juerga pixkat ere egingo duzu herri honetan, ez da? Bueno, orain adin honetan juerga noizean behin egiten dugu. Baina, gurea da hori, Uharten iniziatiba guztia martxan jartzea, potentziatzea, bueno, denetarik, baina beti Uharten, bai. Eta ikusten zaitugu kamiseta honekin, kamiseta hau pila bat pertsonek daramazu ez eren errepresentazio duzue. Bai, kamiseta hau berdintasuna elkartekoa da. Berdintasuna jaio zen oain dela iaia 40 urte. Eta hortik ona beti egon gara potentziatzen gure kultura. Bai euskara, bai herri kirola, denetarik. Horrezegatik ikusiko duzu bai berdea, gorria, txuria, baino berdintasunakoak. Eta kantuan ere ibiltzen zaretela entzun dut hortik edo hemendik, gustatzen alzaizkizu euskal kantua Uharte guztian zehar zabaltzea? Bai, bueno, Uharten denetari dago, euskal kantua, diozu, kantuz taldekoa. Bueno, ni ez naiz taldean oso estarri gutxi eta txarra dauka dalako, ez? Eta hori. Baina, bueno, beti... Haien inguruan gustora egonen zara entzuten bederen, ez da? Bai, beti. Noizean behin parte hartzen dut ere, baina, karo, bizpairu abesti egin ondoren ja utzi behar du bestela. Eta bukatzeko bazkariak, afariak egiten dituzu jaietan?
Bai, gaur berdintasunan zikiro afari bat egingo dugu, Etxarriko Aldazoro lagunekin, ez naiz oroitzen nola den bere taberna, derri taberna edo hori. Iaia 70 pertsona elkartuko gera, giroa garrantzitsua dago, eta gero Luzianoarekin hori, dantzaldia. Gustora ibiliko zarete dantzan. Bai, Uharteko herria, Uharteko festa oso herrikoia dira, eta, bueno. Aprobetxatu. Bai, hori da. Bueno, mila esker, plazera handi bat izan da zurekin hitz egitea eta gozatu Uharteko jaiak. Zuei, gonbidaturi zaudete, badakizu hemen astelenean egun gogorrena dela kostilladaraekin eta hori, baina bueno. Segura eski egongo zaete. Gonbidatuta, ez da? Bai, alaxe da. Mila esker, izartuko izu, gero arte. Zuei, eskerrik asko. Mikel du kantuzeko zuzendaria eta urte luze zibili da, bai Uharten, bai beste hainbat herritan ere euskal kantak zabaldu eta maitatzen. Zer moduz zaude bertze urte bat zurekin? Ongi, urtero bezala hemen Uharten. Eta gero eramaten dut Burlatako jaietan eta Iruñan noizean bete ere zuzentzen dut. Orain datorren San Fermin txikito, 22an, zuzendu behar dut Iruñan ere. Bai. Bueno, ohore bat da zure taldea beti kantuan entzutea, baina horren atzetik lan asko egoten da, ez da? Bai, guk astero egiten dugu ensaio bat edo pare bat, eta da jendea neka konpromisoa dauka, eta oso gustora gaude, eta hemen baita Burlatan, eta Iruñan ere, asko, jente asko. Iruñan eta Nafarroan euskalduntze prozesoi ematen ari dela, bidean gaudela, garrantzitsua da kantuak erabiltzea eta arma politia da, ez? Euskara berriz ere jendearen bihotzetan eta ahotan sentitzeko. Bai, Iruñan nahiko gazteak ere agertzen dira, abestiak entzutera eta abestera, eta hori da garrantzitsua, euskara antzinea emateko, eta lortzen dugun, gero eta gehiago euskaraz egitea. Ez banago oker, San Ferminetan egin zenuten ola elkartaratze ikaragarri bat, Euskal Herriko hainbat abes batza hurbildu zineten, eta uste dut pixat emozionatore egin zinela, ez da egun? Bai, hortan hainbeste persona, bagian 1000 persona eta egin nuen, kantuz bat izugarrizkoa eta musikoa egin, eta hori da, izugarrizkoa eta niretzat eta darentzat oso politia zen. Erran daiteke kantuen bitartez harremanak ere eta laguntasunak sortzen direla? Bai. Nik ematen ditute jubilatu talde batei euskarazko klaseak, eta hortik atera ginuen Burlatako kantuz, eta hemen ere Uharte kantuz, eta euskarakin jarraitzen dugu, hori kantuz eta dana aurrera, bai. Aipatu diguzu gazteak ere hurbildu izan direla kantu zabiltzaten horretan, pozgarri izango da, ez? Nola ikuste duzu gazteria kantu zaharrei dagokienez? Bai, hasi dira agertzen eta, baina oraindik ere, egin behar dugu, pitxin bat gehiago behar ditugu gazteak, sartzeko euskarazko kantutan, eta ari dira, baina poliki, baina jarraitzen dugu poliki. Eta zuek jarraitzen duzuen dinamika honetan, saiatzen zarete urterik urtere kantu berriak izan eta ez izan ere kantu berriak zuen talderako sartzen? Bai. Gu urtero saiatzen ditugu betiko kantuak, dauzkagu agian 30, 40 kantuak, baina gero noizean behin agertzen dugu beste kanta batzuk, berriak eta ez duetan, eta jarraitzen dugu gure euskarakin aurrera. Ederki, jarraitu lan horretan, espero dut urterik urte hemen topatzea eta mila esker. Zuei baita, Venga, agur. Topatu ditugu Uharteko sukaldari finenetan finenak. Izugarrizko paia egiteko lanetan dabiltza ikusten denez, baina hala ere paia horrek ez du mugimendu askorik. Kaixo, zer modu zuen izena? Oso ongi, ni Txipi naiz, ni Lorenzo. Konta iguzue, noiz hasi zarete hemengo paia ikaragarri hau prestatzen? Goizeko 11etan. Ostra, orduan ratutxo ederra daramazu, ez da? Bai, gutxi gora bera 3 ordu kostatzen zaigu. Eta konta iguzue pixkat, zergatik egite duzu eta norendako egiten duzu paia erraldoia?
Gustuko dugulako egitea jendeari janaria eta txipi egiten du urtero eta orduan deitu di niri laguntza bat eskatzeko, botatzeko. Eta laguntza hau ikusi denez jaso duzu eharra da itxura paiarena eta nore jango du gero paia goxo hau? Pues gazte guztiak, umeak, helduak, jende guztia. Lehenengo egunean egiten dute urtero baskari bat eta etortzen da denetatik. Kastolatik, beste txondetik, eta bueno, aurten esan zidaten gutxi gora bera 150 pertsonan dako hausartzen nintzen, eta bueno, bai, hausartzen naiz. Bueno, dagoeneko paia prest dago edo oraindik pixkatxo bat falta zaio? Oraindik pixkatxo bat falta da. Arroza eta hola botatzea eta gero, ja, listo. Orduan lehenik eta behin zer egiten duzu 150 pertsonendako paella bat egiteko zeintzuk dire pausoak azaldu duzu mesedez? Pues importanteena da mise en place. A ber, eta zer da mise en place alak hori? Dena zatitu, dena prestatu, dena erosi eta dena ekarri bakarrik sukaldatzeko. Lehenengo egiten ditugu haragi guztiak eta dena, botatzen dugu ura eta ateratzen da kriston salda. Gero, 20 minutu faltatzen direnean, arroza botako diogu eta egongo da listo eskatzen diguten orduan. Orduan dena prest, erazuk pila bat ikasiko duzu gizon honen ondoan. Bai, pila bat. Gainea, esku hona dauka txipik. Orduan zuk pixa praktika hartu eta gero etxean ere ibiliko zara paia goxau prestatu. Bai, gero igandero paian, etxean paiak egiten. Eta kuadrien bazkariak ere festetan zer gehiago egingo duzuen? Gero Atarrabiako festetan baita ere paia pare bat egingo dugu bien artean baita ere. Earki orduen sozioa bihurtu zatezu bien. Bai, hartuko dut sozio bezala, bai. Lankide eharra tomatu duzu, Bai, lankide ona. Fina da zutaldean. Bai. Ederki. Bueno, jarraitu lanean mila esker eta ikusiko gara gero. Mi esker zuei. Atarrabeko jaietan, 300entzako. Ederki, animo, gogor euki lanari. Bai, aupai. Eta gaztetxo batzuk ere hemen topatu ditugu, zer izena? Egoitz. Asier. Julen. Oier. Irege. Asier. Odei. Bueno, konta iguzue kuadrilla, zer moduz hasi dituzue zuen herriko jaia? Ongi. Giro polita altzegoen? Zer? Giro polita zegoen? Bai. Eta zer egiten duzue jaietan? Jolastu. Lagunekin ongi pasatzen duzue? Bai, pusikekin jolasten. Eta egon alzarete enzierroan? Bai. Zer moduz beldurra pasal duzue? Ez. Bustizarete pixkatxe bat? Bai. Eta ondotik zer egingo duzue? Ni joango naiz igual barraketara. Eta zuere barraketara joango zara? Etorri ona? Orduan, barrakak gustatzen zaizkizue? Bai. Eta nork ematen dizue barraketara joateko paga? Aitatxo! Eta Aitatxo. Eta esan egia, paga asko edo gutxi ematen dizue? Asko! Zenbat euro? 100. 100 euro? A ber, eta zuri? 1000. Niri gutxi ematen ziaten, 3 euro zuei? Ez dakit. Egunaren arabera? 1004. Ui. Bueno, orduan ederki pasatzen duzu festetan? Bai. Eta gauean berandu arte gelditzen zarete? Bai. Bueno, disfrutatu eta mila esker, bale? Eskerrik asko. Gero arte, agur. Eta hemen txaitu beste bi neska gazte zuen izenak? Zurine. Naia. Bueno, konta ikuzue, zuek uartekoak altzarete? Bai. Eta zer da gehien gustatzen zaizuena bertako jaietan? Jendea. Eta... ekintzak eta... Ze ekintza egiten dituzue jai hauetan? Lagunekin egon eta barraketara joan eta... Esan digute, festak 9 egun irauten dutela. 9 egunak ateratzen zarete? Bai. Bueno, bai, pixka bat bai, baina asteburuetan gehiago. Eta nola aguantatzen dituzue 9 egunak? Ez dakit. Siesta eharrak botaz edo nola? Bai. Zu siestari gabe? Ez. Eta institutora joan behar izaten zarete egun hauetan? Bai.
Eta ez aldutela, konbentzitu irakasleren bat klaseak entzeko? Ez. Zorrazai hartzen dire kasu horietan? Bai. Eta gauetan zer ordu arte utziko dizuete festa egiten? Ba ez dakit. Gutxi gorriak arte. Orduan pixkatxo bat bai? Bai. Eta norekin ateratzen zarete normalean? Lagunekin. Ederki, bueno, bat disfrutatu jaiak eta mila esker bikote. Eskerrik asko. Gero arte. Agur. batzuenako hasiera ere izaten da, eta ikusten duzuen bezala uharten bestei gogoz eta ilusioz eman diete hasiera, eta herri guztia dago besta luze eta eder hauetaz gozatzeko gogotsu eta prest. Eta zuei ere gonbidatzen zaituzte uharte aldera hurbiltzera, 8 edo 9 egun badituzue jai hauetaz gozatzeko, eta ikusten duzuen bezala kaleak betetzen dituzte kolorez, musikaz eta dantzaz. Mila esker horregoteagatik, plazer handi bat izan da berriz ere bestaz dagoen giroa eta ilusioa transmititzea, eta nahi duzuen arte.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.